Ni UEUko zuzentzailea naiz eta ikergazten tailer bat antolatzeko gonbitea egin didate eta onartu dut. Eta tailer horretan euskara zuzen eta egoki erabiltzeko baliabideak landuko ditugu. Ikerketa testuetan ere, naiz eta testuen helburua eta behar bada nori zuzenduta dauden eta ezberdinak izan, printzipioz pentsatzen dugu euskara aldetik ezaugarri antzekoak dituztela. Testu zuzena izateaz gain, egokiak ere izan behar dira. Zelan lortzen dira testu egokiak? Terminologia egokia erabilita eta estilo kontu batzuk zainduta. Hau da, atzera karga saihestea edota kalko okerrak ere saihestea edota bestelako kontutxo batzuk zainduta. Tresnak gaur egun badaude eta sarea nik uste dut asko erraztu digula lana azkenengo urte hauetan. Eta, adibide bat ipintearren, dugu Euskal Bar, software librean sortutako tresna, oso lagungarria, itzultzaile eta zuzentzaile hontzat, eta pentsatzen dut horren bidetik ere asko erraztu dela lana. Gero horretaz aparte ere, nik uste dut badirela beste konsultarako gune interesgarriak, eguneratuak direnak eta lan hau guztia izugarri errazten dutenak. Korpusak, hiztegi berezituak eta